Inprentak sekulako garrantzia izan zuen ezagutzak modu azkarrean zabaltzeko orduan. Baina kolorearen erabilera zabaltzeko, emez hortzigarren mendera arte itxaron egin behar izan zen. Mende horretan, James Christopher Leblonek, horia magenta eta ziana koloreak euren artean nahastuz, kolore mordoska lortzitekeela aurkitu zuen. koloretako irudiak inprimatzeko prozesuetako bati, fotomekanika deritzo. Fotomekanikaren prozesua onela deskriba daiteke. Lehenengo, jatorrizko irudia lau iruditan banatu behar da. Horietatik iru, oinarrizko kolore bakoitzeko bana, jatorrizko irudiaren iru argazki eginez lortzen dira. Argazki bakoitza oinarrizko koloreko argi iragazle banarekin egin behar da. Argi iragazki urdinarekin horiaren negatiboaren irudia lortuko dugu. Argi iragazki urdinak magenta eta zian izpiei bidea galarazten baitie. Argi iragazki berdearekin magentaren negatiboaren irudia lortuko dugu argi iragazki berdeak izpi hori eta zianei bidea galerazten baitie. Argi iragazki gorriarekin, zianaren negatiboaren irudia lortuko dugu. Argi iragazki gorriak izpi hori eta magentei bidea galarazten baitie. Laugarren irudia jatorrizko irudiaren zuri beltzeko argazkia eginez lortuko dugu. Irudi honetan zuritik beltzera dauden tonu grisak izango ditugu. Lau irudien batuketak jatorrizko irudiaren bikoizketa perfektua eman beharko liguke. inprimatzeko erabiltzen diren tindagaien kalitatea hobetzearen ondorioz, aldizkariak oso garatu dira eta euren merkatua sekula baino gehiago edatu da. Gaurko tindagaiak ekaian ezarritako koloreen batuketa agertzeko beste garden dira, eta aldi berean nahi den tonua lortzeko beste dentsoak. Inprimategietan koloretako irudiak lortzeko erabiltzen den beste prozesu bati kuatrikomia deritzo. Era honetako impresioak egiteko, lau matrize bilbatu erabiltzen dira. Oinarrizko kolore bakoitzaren zat bana eta laugarren bat beltzaren zat. Matrize bilbatuek era jakinean kokatutako puntu txiki ugariren bidez imprimatzen dute irudia. Bilbe horiaren puntuak laurogeita amar graduko angeluan daude kokaturik, zianaren bilbea eun eta bost graduko angeluan. Magentarena, irurogeita amabost gradukoan, eta beltzarena, berrogeita bost gradukoan. Puntu hauek guztiak paperaren gainean era ordenatuan impresionatuz, zehaztasun eta kalitatea handiko irudia ordezka daiteke. Bilbeen kokapenak euskarri den paperaren alde bat agerian uzten du. Irudiaren alderdi horretan txe eratzen da hain zuzen ere batuketa sintesia. Gure begiek ikusten duten kolorea inprimatutako koloretako puntutxoen nahazketa da. Koloretako puntutxoek papera estaltzen duten guneetan eratzen da kenketa sintesia. Era honetako impresioak begiratzen ditugunean, batuketa sintesia eta kenketa sintesia aldi berean sortzen dira. Ikus efektu optiko hauei sintesi mistoa deritze. Argazkia errebelatzeko moduari, hau da, negatiboa positibo bihurtzen duen prozesuari positibatzea esaten zaio. Positibatzeko argazki papera erabiltzen da. Argazki papera koloretako pelikulak izan ohi duen emultzioaren antzekoaz egoten da bustita. Papera argitan eduki ondoren errebelatu egiten da eta prozesu kimiko baten bitartez finkatu. Azkenean, negatiboan dauden gune ilunak paperean argi bihurtu direla ikusten dugu, eta negatiboaren gune argiak ilun. Argi gutxiko guneetan berriz, tarteko tonuak agertzen dira. Filmetako irudiak diapositibenak bezala eratzen dira. Dakigunez, koloretako pelikula guztiek iru emultzio geruza izan ohi dute, Oinarrizko kolore bakoitzeko bana. Pelikula argitan jartzean emultzio geruza bakoitzean irudi bana eratzen da zuri beltzean. Gero, laborategian errebelatzeko erabiltzen den gai kimikoak eraginda eratzen dira irudiak koloretako negatiboan. Kolore osagarri bakoitzean bana horian zianean eta magentan. Ondoren, pelikulari zuritze eta garbitze prozesuak ezartzen zaizkio, irudi negatiboa positibo bihurtzeko. Irudi honek oinarrizko koloreak erakusten ditu. Zilargatz multzoek, euren kolore positiboen bitartez, eransten diete zinemari naiz diapositibei daukaten kalitatea. Telebistaren pantalla da, seinaleen bulkada elektrikoak etengabeko irudi bilakatzeaz arduratzen den elementu elektronikoa. Bai telebista, bai ordenagailuaren monitoreak oso erasoilean esan da, zirkuitu elektroniko batzuez eta irudi odi batez osatuak daude. Beirazko irudi odiaren muturlauaren barrualdea, fosforo luminizentea deritzon geruzaz estalita dago. Beste aldeko mutur estu zirkularrean elektroi kainoiak daude. Koloretako telebistek iru elektroi kainoi izaten dute. Kolore primario bakoitzeko bat. Kainoiek jaurtitako elektroiek erasotutako fosforoaren gunean distira sortzen dute une labur batez. Elektroien etengabeko erasoa dela medio, fosforoan sortzen diren distirak nahaztu egiten dira irudi biziduna sortuz. Pantailan, modu ordenatuan, gorriari, berdeari eta urdinari sentikor diren puntu txiki txiki mordoa kokatu da. Telebista batzuek horrelako milioi puntutxo baino gehiago dauzkate. Apaintzaileek eta margolariek ederki asko dakite kolorek gugan nola eragiten duten. Koloreak oroar garaian garaikoak izaten dira. Kolore batzuk, moda edo guztuak tarteko, historiaren garai batean oso erabiliak izan dira. Beste batzuk bat batean agertzen dira eta ino roartu baino lehen desagertzen. Adibidez, magenta kolorea hogei garren mendeko hogeita amarreko amarkadan arrosa bizi-bizi deitzen zuten berrogeita amarreko amarkadan ostera, arroza gogorra deitzen zioten. Eta irurogeiko amarkadan arroza eroa. Ikus dezakezuen bezala, eman dizkioten izenak kontuan hartuta, kolore distiratsua, alaia eta ernagarria dela pentsa dezakegu. Batzuen ustez, deigarria, beste batzuen ustez, jasanezina. Inguratzen gaituen orok dauka bere kolorea. Kolore kopuru horren zati handi bat guk geuk kontrola dezakegu soinean daramatzagun jantzien koloreak erabakiz gure logelako paretenak, altzarienak, gortinenak, kuadroenak eta abar. Ikus dezakezuen bezala, koloreak eragin zuzena dauka gure oreka emozionalean. Horregatik Kolore gugan duten eragina aztertzen eman dezakegun denbora guztia beti izango da onuragarria